Bidebarrietako Rialtoko eraikinean egon diren baserritarren postuak Errebal plazia funtzio anitzeko eraikineko azoka berrian daude apirilaren batetik. Errebalgo Merkatu plaza berriaren instalazioen irekiaren ondoren, ekitaldi xume bat egin zen, eta gerturatu ziren herritarrek Azitaingo eskolako ikasleek prestatutako pintxoak dastatzeko aukera izan zuten, ekitaldiari nolabaiteko jaikutsua emanez. Badakit oraino egin duzuen, egin dugun bidea ez dela erraza izan. Badakit zuek nahi zenutena baino denbora gehiago eraman duzuela Rialton, eta sinetsi ezadazue udalak ere lehenago egin nahi izango zukeen leku aldaketa, ez da bide samurra izan inorentzat. Baina orain hemen gaude Merkatu plaza irekitzear eta ilusioz beterik erronka berriek dakartzaten ilusioekin. Eta erronka horretan zuen lana ezinbestekoa izango da, orain arte izan den moduan. Zuetako bakoitza izan zarete Merkatu plaza jendez eta giroz bete duzuenak. Horregatik ezingo genuke ulertu Merkatu plaza berri bat zuek gabe. Hasieratik argi geneukan zuek bertan egotea nahitaezkoa zela, eta horrela izango da. Halaber, baserritarrek egindako lana aitortzeko eta eskertzeko, eta Errebalek hartuko duen etapa berriari hasiera emateko, udalak omenaldi ekitaldi bat antolatu zuen aurretik. Udaletxeko batzar aretoak martxoaren 31an hartu zuen ekitaldi honetan, baserritarren lana jasotzen duen 15 minutuko bideo bat proiektatu zen udalak debemenekin batera egindakoa. Ondo daula iruditzen jata, lehen baino komodua alde batetik, bai, puesto emako, bai, baino ondokan ezin dugu esan, ia ondo jongo lan ebez, denpora falta da, jendia oitu inbiardoan etortzen, oin printzipioz gaur uste dut posik egoteko moduan gauzela, ze jende berriz aretorri da, betiko klientiak oso formalak izan dira eta etorren diabe bai, eta jende berri hori ikusten hasten bada, eta gustoko hartzen bada, uste dut etorri aldirala berriro. Orduan, gaurkoz ni ezin ezela kejau, etorritako jende danakin. Beraz, apirilaren batetik zabalik dago baserritarren gunea Errebalgo Merkatu plazan. Udalak bestetik aurrera jarraitzen du produktuak saltzeko Errebalgo Merkatu plazan oraindik hutsik dauden saltoki finkoak betetzeko tramiteekin.